Opa, zer modu zaizte bukaera? Ondo, ez dakizu zer gertatu zaidan. Zer gertatu zaizu? Atzo tabernan nagoela Erlojua hartzen duen mahai gainean eta ez egoen. Bueno, lanera nikoa. Kaixo, zer moduz? Ondo, eta zu? Ondo ere bai. Zer, ez daukazu ezer kontatzeko? Atzo joan nintzen taberna batera eta Erlojua aurkitu nuen. Bueno, lan asko daukat, ni bari joa. Agur. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo eta zu? Hemen, kafe bat hartzen. Mira, Erlojua hori nahi duzu? Bai, oso polita da, zen batean saltzen duzu. Basu, esan agatik, oparitzen duzu. Ba, eskerrik asko. Bueno, lan asko daukat, Agur. Agur. Kaixo. Kaixo. Ez dakizu, atzo Erlojua batu nuen, gainera nik izan agarri maitearen azen, ziur nago norbaitek kendu didala. Bai, ba begira, niri nintzen bertan eman didate Erlojua. Zer? Nire Erlojua daka.